Bide honetan, tarteak eta zuzen erdeiak zer diren eta zeran adierazten diren azaltzera goaz, bale? Horain arte, zuzen errealean, hemen, zuzen baten, zenbakiak markatu izan ditugu, bai? 0, bat, ametik erro bi, bai? Eta zuzen hau, zenbaki errealez beteta dago. Eta zenbaki erreal bat hartzen dugunean solte, ba, adierazten dugu, bere ikurronekin, bai? Bere era idazteko. Gau, zenbakiak batzutan ez ditugu hartzen banan-banan, baiz eta multzoka. Eta hiru lau bo zenbaki hartu nazen ezkero, ba, gizt artean ipiniko ditugu, bi, bost, erro zazpi, eta pi. Honekin esan nahi dugu, dagoela multzo bat, giltzak agatzen direlako, eta multzo horretako elementua direla, bi zenbakia, bost zenbakia, erro zazpi zenbakia, eta pi zenbakia. Gau, batzutan multzoak ez dira zenbaki solteak, baizik eta bi zenbakien artean dauden guztiak. Adibidez. Zazpi eta behatzen arteko guztiak, hau danak nahi baldin baditugu hartu, bai? Hemengo zenbaki guztiek betetzen dabe. Alde batetik, zazpi dala txikinagoa euro baino, eta bederatzi dala handiagoa euro baino, beraz, horren ipiniko dugu. Bale? Beraz, hamengo tartean dauden zenbaki guztiek betetzen dabe, betetzen dituzte baldintza biak batera. Orduan, hamengo zenbaki guztiek osatzen dabe multzo bat. Gibidaz, giltzak idatzeko ditugu. Multzo horretako elementuak dira zenbaki errealak. Zuzen errealeko elementua direlako. Beraz, holan idatzeko dugu. Ekizak, zuzen erreko elementu dizenak, non, eta hemen idatzeko dugu zeintzuk zenbaki erreal dira hamengo parteideak. Hau da, ze baldintza betetzen duten? Zazpia txikinago, ekiz txikinago behatzi direnak. Hemen, kasu honetan, ekizaren balioa ezin da izan ez zazpi ez bederatzi. Vale? Hori, grafikoki, ba, hemen ez dago jakiterik, zen adieraziko dugu? Puntu zuri batekin muturretan. Nahi zen ezkero sartzea eurak, ipiniko genuke hemen, bardin, bardin, hau da, multzoa izango zen olanik, eta hamengo puntuak baltzitu ingo ziren, puntu baltza dira. Beraz, puntu baltzak esan nahi dau, balio hori sartzen dala. Hau da, ekizaren balio aldale izan, zazpita pederatzi. Bueno, ba, multzo hau, beratuko gara honeaz, sartzen direneken hoiekin, multzo hau beste modu baten aldu gadirazi. Eta izango da, modu honekin. Hau ze idazten dugunean, esan nahi dugu. Dala, multzo bat, zenbaki errealez betetako multzo bat, zazpi eta behatzen arteko guztiak, zazpi eta behatzi, barne. Kasunetan, hemen daukaguna. Eta horreri, elementu nahi izaten zaio, tarte itxia. Itxia, muturrak sartzen direlako. Muturrak espaziren sartuko, goian aurreko batean egin duguna, bai? Hau da, zazpi txikinago, txikinago behatzi betetzen dutenak, bai? Hau da, borobil, borobil eta baltza hau. Hauek, abiatziko ditugu, parentesiaz. Beraz, hau da, tarte bat. Aurrekoa, giltza, kotzete duna, bada, tarte itxia, hau ze tarte irekia, deitzen da. Bale? Eta ben daukau. Ados? Bueno, tarteak ez dira izan behar alde bitatik bardinak, alde izan ireki alde batetik itxia bestetik, eta hor hemen agertzen dira beste aukera bi hauek. Vale? Eta bakarrik izango zen, erdiko ikurbi hauek, ba, bietariko baten bardin euki eta bestian bai, ez euki eta bestian bai eta bestian bai, eta aldrebes. Baina, dago beste aukera bat, eta izan beharrean, bi zenbakien artean dauden guztiak, hori barne edo ez barne, izatia
zenbaki bat baino handiago diren guztiak, edo zenbaki bat baino txikinago diren guztiak, oda. Bi zenbakia baino handiagoak direnak, hau edanak, bi barne, edo bi sartu barik, lehenengo sartu barik, honi izatzen nahi, zuzen erdia, ze, zuzenaren erdia hartzen dugulako. Bakarrik alde batekoak. Hemengo ekisek, ze betetzen dabe? Ba, kasu guztietan, multzo hau izango da. Multzo bat dalako giltzak, ekisa zenbaki erreala denez, idazten dugu erar hori edo euro simple hori. Eta baldintza, bete beharan baldintza, hemengo ekiz batek bete beharan baldintza zer da, ekisa izan behar dela, bi baino handiagoa. Ekisa, bi baino handiagoa. Edo, nire gomendioa da, beti, marrazkian agertzen den eran idaztea, hau da, ordenan idaztea. Ezkerraldian dagoena, bi nolako da ekisa baino, txikinagoa ekiz baino. Bale? Idazten baduzue beti, grafikoki adiraztako horretan agertzen den ordenean, hamengo ikurra beti izango da holan edo holan. Beraz errazago. Zean idazten dugu hori tarteeran? Bueno, ba, bitik infinitora ez, borun, bi ez da sartzen ez, beraz parentesia. Eta plus infinitora nio. Infinitoak, plus infinito eta minus infinitoa, ez dira zenbaki zehatzak. Beraz, hemen beti erabiltzen da, parentesia. Izango bazan, bi sartzen dala, niko hemen bardin, hemen baltzituko genuke hau, baltza izango zen, eta hemen honetan kortxeta ipini. Hori, bi baino handiagoak, bi baino txikinagoa direnak, bardin, bai? Onuntzakoak hartzen espadugu bi, ekizak, zenbaki errealak, beten dutena da, hemen dago ekiza ez, beraz, ekiza txikinago bi, izan behar dela, eta izango da, minus infinitotik, bira. Sartuko bazan bi, hau da, ekiza txikinago do bardin bi bada, hamengo baltzitungo genuke, eta hemen kortxete. Bale? Justu, hamengo lau aukerak. Ulertu da? Bueno, ba, zenbaki multzo bat adierazi behar dugunean, bueno, buruketa batzuetan, edo ariketa batzuetan, soluzioak izango dira tarteak. Bueno, ba, tarteak hiru modu honetan eman bere izango dituzu. Beraz, batetik bestera pasatzeko errestasuna lortu behar duzu.